Lehenengo aukera zan, ze azkenean etxera bultatzea zen familian egin nuena, orduan, bueno, sekulako erronka hemen egon da, oso polita zen una etortzea, eta bueno, oso pozik hemen nagolako, eta bueno, laguntzeko gogokin. Era esedako filosofia bat egiten duzu? Bueno, noski nik uste hemen danok etxekoa garela, etxeko gauzengatik borrokatuko dugula, eta bueno, dagoen erronka kristona da, eta guztion artean saiatu behar gara hausen mantentzen. Hasi zuten pasaren urtean hemen egotea, daukaten aukera polita hau, eta orduan ni laguntzera dator, saiatzera posible, falta den posible hori ematea, alden denean zelaian ere laguntzea, eta hori horretarako nagoa, zen finean, beraik ja soberan demostratu dute posible direla gauza politak egiteko. Bakigu oso gogorra dela, eta partidu asko direla, arratsa eta dinamikak bueno, asko aldatzen direla urtean zehar, eta datorren denerako prest egon behar gara. Hai pare bat egin eta Ozkoidi Euskadiko selekzioan duela urte asko egon ginen, Oier ere Aitor Arregi pasata dira Atletiketik, ondua bueno, badaude jokale batzuk ezagunak, orduan bueno, hemen etxean egonda oso erraz izango da taldean sartzea.